Bizipoza Euskal Herriko 38 elkartek osatzen duten elkartea da eta irabazi asmorik gabeko gizarte egintza egitasmoa da. Urtean behin, Bizipoza jaia ospatzen dugu Euskal Herriko txoko batean eta aurten, hementxe gaude, egian eta egun ederra pasatzen ari gara denok aniztasuna ospatzen. Ikusten genuen Bizipozare elkarteren helburuak diela bazterretan dago jende hori eta egoera hori guztiek erdigunera etortzea eta egian dagoen elkarte eta mugimendu guztiarekin iruditzen zitzaigun leku egokia hau ospatzeko. Gu dankandak elkartean Bergaratik gatoz, eta, dankandak da Senegaleko hizkuntza poliki euskara, eta da jende senegaldar eta euskalduna. Gu Aurralde Fundazioa gea, emakumeekin eta aurrekin lan egiten dugun fundazioa da, batez ere emakume migratuekin eta beraien familiekin. Azkenean Bizipozaren helburua zanez, biodibertsitatea eta auzoan dagoen aniztasuna erakustea. Gu hemen gaude zergaitik auzoan ere parte hartzen dugu, ezta? Jubilatuaren alde zeozer egiten dela, lekuak badaudela eta zer egina ere badugula. Somos voluntarios de CAS, Calico Afari Solidarioak, un grupo de voluntarios que reparte como unas cenas calientes a la gente que vive en la calle. Somos unos de los voluntarios que están con ellos. Somos como marroquíes, algerianos, como diferentes inmigrantes. Kaixo, gu bagera Donostiako euskaltzaleen elkartea eta egian euskeraz bizi nahi dugulako elkartea gara. Bizipoza egian jaialdira etorri gara, batetik euskeraren erabilera sustatzeko, horretarako euskeraldiko txapak eta izen ematea egiten ari gera. Eta bestetik, kultura eta hizkuntza aniztasunaren inguruan ditugun gure proiektuak ere azaltzen ari gara. Estamos en Sor Racismo, que es una asociación que está a favor de la diversidad y en contra del racismo y la discriminación. Muy bien, me encanta. Aquí gente y mira, los niños están aquí con nosotros, estamos a hacer un taller aquí. Bueno, me encanta eso. Este es de manzana. Esto es de Marruecos. Esto es Senegal. Esto Argelia también. Argelia, Marruecos y todo. Programatik etorri gea gaur Bizipoza jaira, Oporra bakean Saharar errefuxiatuak ekartzen ditugu 2 hilabetez, udan, Parrera familien bidez, aurrei beste aukera baten bateko, 2 hilabetez beste errealitate batean bizitzeko, ondo elikatzeko, medikuetatik pasatzeko. Kaixo, egunon, ni naiz Ekina y soy de Anduay, vengo de parte del grupo de motor, ongi etoro escolar eta grupo de cultura diversidad. Gure lana da sexualitatearen inguruan identitatea desirak eta maitasuna bizitzeko 11 modu daude eta horrek esan nahi du bakoitza ezberdina gehala, nahiz eta gauza antzekoak izan, gero adierazteko modu desberdina ditugula. Auzo eta Euskal Herria anitzagoa eta pozagoa izateko. Igogailua inauguratzeko. Aluzo denontzat igogailua.